Wi-Fi behar bazu gone, erresa daue. Bai, zela Korima Films agertuko zaizu, eta da bigarren kafea, B eta K maiuskulak. Ostia, nire maite dut azintzan. Reziklatu goia bat. Etx! Reziklatu ez, eguneratu. Eguneratu, esan dut. Egun informazio osatu gabe amanon, da konja osatuta dago eta. Bai, bea, ez dut izenik izango baino. Melemeleko hamburguesa nire aurriritzien aurka ona da. Ja, baina nintzen egun baten... Izesate handi. Hotza, izten eizian... Orduan, osunta zerreka, hamburguesa hona daula, o ze honek irokinan sartuta uste honitzela? Ez, atzo bakarrik, etzion, jo nintzen. Lainoa itxita, iparra itxita. Iritsi altzen marido mingiren oparia, badatzik. Zer? Indiokarrak iritsi altzen marido mingiren oparia. Bai, maite dut hau isein bat du, bale. Zein egin boletin egiten? Nola neskau? Zurine? Bai, Euskar? eguraldia. Kusi deia, beto bexu egin da hostia. Behelaino trinkoa, hoizean. Normala da. Parroa inguruan eguraldi arteztu altxako, bestela Euskal Herria ia erabat oskarbi. Ondo. Dakizuela, Balio ziok, hemen ateko baina, ondo. Zer? Zerbait irikta. Zure jarriziak entzun iteala. Vale, orduan. Bai. Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Egun handia da gaurkoa, gaurko egunez duela 25 urte argitaratu baitzen Gara egunkariko lehen alea eta noski entzungo zenuten orain arte hemen gure uinetan izan den saio berezi hori. 1989ko urtarriaren 30 zen. Milaka pertsonaren esfortzu eta ekarpen ekonomikoak bultzatuta lehen alea iritsi zen. Egin itxi ondoren sortutako asaldura sozialak eta garai hartan Lizarra Garaziko akordioa sinatu zenetik sortutako itxaropen ilusionagarriak markatuta. Gara beraz, aldaketa eta ezegonkortasun testuinguru batean agertu zen, baina ibilbide luzeko komunikazio proiektu baten oinarriak finkatzeko erabaki irmoarekin. Eta horretan diardu, azken 25 urte hauetan. Hildu gabe berdin, hiltzen
Hala ere, badakizue zero alea existitu zela, 1989ko lehenengo egunean argitaratu zuten, etorriko zenaren aurrerapen gisa. 32 orrialdeko zero zenbakiark, edabidea eraikitzeko prozesuari buruzko berriak eta gaurkotasun informatiboko albisteak nahazten zituen. Bai Euskarari taldeak aldi berean, 5 Euskal Estudiotan egindako mobilizazioaren arrakasta jasotzen zen, Jose Luis Alvarez enparantza Txillardigiri egindako elkarrizketa agertzen zen, Julian Retegi pelotariari egindako beste bat. Esan bezala, urtarrilaren 30ean iritsi zen ofizialki lehenengo alea, eta ordutik 9.000 ale baino gehiago. Kontatzeko asko egon baitzen, 1989 hartan. Ba orduan errepasatu ezagun nolako izan zen urte hura. Asteko 1989ko urtarrilean, 3 napar abeslari ospetsu jaio ziren, Amaia Romero, Natalia Lakuntza eta entzuten ari garen Olaia Intziarte. Euroarekin batera jaio ziren, 1989ko urtarrilaren batean, Europako 12 estatutan euroa txanpon bakar bezala ezarri baitzen. Eta burua usten hasiera izan zen. Zenbat direun peseta? Eta milioi bat? Batzu gasiera bizitzen ari ziren bitartean, besteentzat amaiera iritsi zen. Izan ere, 1989ko urtarrian, Michael Jordanek agur esan zion NBA ligari. Historikoa izan zen. Jarrai dezagun kirolarekin, 1989an Lance Armstrongek bere lehenengo Frantziako turra irabazi zuen, 27 urte zituen, eta garaipen askoren lehena izan zen, urrengo 6 turrak ere irabazi zituen. Lance bigarren mailako favorito gisa aurkeztu zen irteeran, eta azkenean Alex Zule suitzarraren aurretik gaiendu zen sailkapen nagusian. Noski, aztu gabe, Zulek bigarren etapan eroriko bat izan zuela, eta 6 minutu baino gehiago galdu zituela. Garaipena lortu eta berehala piztu ziren dopinari buruzko zalantzak, bere kontrako salaketa guztiak ukatu zituen, baina kortikosteroide baten presentzia detektatu zen proba batean. Hala ere, zalantza horiek ez zuten garrantziarik izan eta Armstrong mundu mailako izar bilakatu zen. Urteen bueltan etorri zirenak beste kontua dira. Turreko garaipen guztiak galdu zituen. Menditzezu fanak bitauzketen zurek, Marino Lejarreta eltzan Alex Zulea, ekipit ole eskulenen, itzen sarra eskolan, galtzen itzenen unen, marihuana eta alkola, eta baindiken aikolan, eta igual etzaizua jola, baina beintzaten naizun puto eskirola izola. Tolosako elkarte baten izena da gure kaiola, zure talden arrakastan izena da paiola, zure manajerra dauket baindik babadaiola, babaitak izein behar dan bai baino ez dakinola, enun ikasi kastolan, baino iteitut mila eskulan, ikasi nitunak kalen eta terrasen txabolan, bakoitza beko bazulon, bakoitza bebolan, inere estilo txulon, zuputetxeko kolan, inorez da galtzaile bere pelikulan, pipie jota dare zulok egituran, danak itxituran bata besten aldamenen, etxaiez nastea herrikirola da hemen, poliziak hauzke posturak baino sakea motel, kaletikan entzutete maiok motel, ikasiet pasekiten aurreneko token. Hau kirol ekitaldi batean gertatu zen, baina protagonistak ez ziren kirolariak izan. Entzun ondo, 1989ko abuztuaren 20an, Sevillan ospatzen zen munduko atletismo txapelketaren inaugurazio ekitaldian, giraldiaz mozorrotuta, Euskal presoak Euskal Herriratzeko eskatzeko ekintza egin zuten presoekin solidarioak taldeko bi partaidek. Ekintza politikoak egiteko mozorrotzea gustoko izan zuten urte hartan antza denez. 89an bertan, errege magoz mozorrotuta, Espainiako Kongresuaren kanpoaldean kateatu ziren Euskal presoen Euskal Herriratza eskatuz Madrilen. Tira, bestelako ekintzak ere egin ziren, adibidez, Korrika. Iruña eta Donostia artean izan zen, eta bestia Jose Ripiauk egin zuen. Korrikagoaz gure bidea gertatuz, pauso bakoitzeko hitz bat, asfaltuan txertatuz, mi eta zu eta ni, bat eta bat gara garabi.
Eta honetaz gain, ze beste abesti entzuten genituen urte hartan, gaur egun ere oraindik ospetsua den Britney Spearsen Baby One More Time. Edo Backstreet Boys taldearen 3. diskoko I Want It That Way. Ostaz ezarrakaren beste abesti ospetsu bat Red Hot Chili Peppersen Californication. Edo La Oreja de Van Goghen Cuéntame al oído, urte hartako abesti erromantikoena izendatu zuten. Oi. Ze behartuta egin duen oi hori. Ikusi dudenen esan du, jode. Esan besterik etzenen guk egingo denon. Borratzekotan egon naiz baina tira. Bigarren zaiak egingo dugu. Irakurri berri, Julen, guk egingo dugu. Bigarren zatiak ez dira sekula ondo ateratzen. Ez, egingo dugu bat guk juri. Bat, bi eta 3. Alde derra. Beso, ese beso a mí en el tiempo. Alegiko txintxarri altzako kanterako harriak baino gogorrago, Alegit altzon hasten hasi zara, kontuz, ur sakonetan sartu Kantera altzono alegin aldago ba. Altzon. Altzona, ondo harin nahi orduan. Baina alegit altzon hasten hasi zara. Familia aukek altzon da, oain zasiko aizemen. Negazionista ho. Bate beste ez dukentzen, Ui! Si aún guarda sus caricias en la caja del recuerdo. Askorako eman zuen urteark bai. Eskerrak gara zegoen hori guztia kontatzeko. Eta eskerrak gaur egun ere badaukagun. Bai gara, bai naiz eta nola ez baitan naiz irratia ere. Naiz eta askotan kontatu nahi ez ditugun gauza kontatu behar ditugun. Gaurko albisteak bezala, atzoko kontzentrazio jendetsua Tolosan osteopata batek egindako sexu erasoak salatzeko, adibidez. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Baina ez zaituztegu urte urrenarekin gehiegi aspertu nahi, beraz, zer daukagu gaurko? Zarramarrakoak etorriko dira, izan ere badator eta zarramarra demoraldi berria estoinatuko dute eta gauzatxoa kontatzera datoz. Tira, momentuz kontatu gutxi, beraiek hasi zizkigu galdezka, ea kaferik baote dugun, ea gonbidatu guzti eskaintzen diegun. Baina urretik, arkakusorekin egongo gara, marmotaren eguna zarituko gara, laba espazioan bizitakoaz, eta albiste txarrak dakartza otxeierako. Baina horren guztiaren aurretik, Igone Mari Ezkurrenarekin ere egongo gara. Hernanin zabaldu berri duen Indusen ibai bideak erakusketaren inguruan hitz egiteko. Aizue, menua orkestuta, 1989 garren urtetik 25 urte igarota, guementxe gara urtarriak 30 ditu gaur, eta aste artea da, ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxea Orbegozo, alegikoa bai, altzokoa ezantza. Egunon, baita zuei ere, olikia isilik, Zuekin jaun Andreok Goiuri ezeiza Arandia, Tolosarra bai, berastegi ere pixka bat gehiago ere badu, hor saltxan, Goiuri? Albiztur, ez da? Albiztur, ez da? Zemat herri? Pila bat? Baina, ez du Tolosarra? Ni Tolosarra. Bai, baina ez duzu, Julen bezala ez duzu bestelakoen negaziorik egiten. Ibarra, fuera... Epa. Hau dugu saltxa, baizketan ari zaizuen honek aberri bakarra du, aberri edo jaioterri bakarra. Tira, jaio Donostian jaio behar izan ginen, garai hartan jaiotakoak, baina izan Tolosarrak. Garai hartan jaiotakoak eta gaur egun jaiotzen direnak. Ez, gero egun zen garai bat ez, ni baino gaztexeagoak ezagutzen ditut hemen jaio direnak. Julen, banekin. Ni Tolosan gaio nintzen. Hau da komeria, banekin nik zerbait. Eta ni baino zaharxiegoak Mataderon jaiotzen ziren. Hoi da paradoxa, Mataderon jaiotzea paradoxa, erra da, Bai. Aizue bigarren kafeak 7 eta 13 du gaur, urtarriak 30 goizak 10 eta 19 minutu 10 segundo barru, eta gu hemen zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko prest ongietorri, bigarren kafean zarete, naiz irratian.
Leiotik ikusten dituen laino bezaratago geltokien panela azkenetan du eta ezin berriz bizia eman handen aztuei. Ba, 10:20 eta hementxe bigarren kafean, hain zuzen ere, kafea hartzeko giroan, Keo Agirretxea eta Olat Salvadorren arteko bidaiari hau ari gara entzuten, eta hementxe txatean bota digute. Unon gaztiak iritsi altzen Mari Domingiren oparia? Iritsi zen, iritsi zen. Behar duaratago, baina mestu zuen hori, jadanik ez badago. Atzo June Romatet iritsi zen gurera, eta tira, ekarritakoaren erdia geratzen zaigu, ze zituen pasta obradore kooperatiboaren gauza goxoa ekarri zigun. Ez da erresa azaltzen, nola esango zenuke Goiuri, esnak moduko batzuk direla, hola erres jatekoak, baina pastarekin egindakoak, nik esango nuke, hemen errezeta ez du jartzen, sekretutxo ekin dabiltza, baina baratxuria ere badutela, gatza pixka bat, nik hitz egin nahi dut asko, ze badakit isiltzen naizen momentuan Indioker, Goiuri kontatuko duela paketearen bierenak nijan nituela. Ez nuen kontatuko intentzirik, baina guain esan duzula, bai, kontatuko dugu, Inigok bieren jantzituela, eta poltsa utxik geratu zela. Hau da. Baina beste poltsa oso bat dago, Atzo, poltsak esnakak zituen, eta gaur, ez dituen. Ba, hoxe, iritsi zaigun oparitxoa, mendik eskerrik asko, Indiokerri, mendik eskerrik asko zituen pasta obradore kooperatiboari. Pastatak! Pastatak. Hori jarri du. Pastatak. Eta, eskerrik asko. Errezetaren berri emango diguzu beste batean. Igual entrevistatik inbarko diogu, nolakoa den pasta obradore kooperatibo bat, ez? Hori jakitea ere gure entzulen intereseko izango da. Eta bide batez pastatak gehiago kartzeko. Hori badakite, gure entzuleek. Jun behar duguna da, area egitera. Aha. Hemendik, haupa, kaixo Spidermander, egunon, gorka egin nire maite duta da, atzo zenbat jende elkartu ginen salatzeko azken gertakariak Tolosan, da bapaten, ETV-ko kazetari batek galdetu zidan Foru Aldundiko norbait etorri alda. Haupa, Tolosa. Bueno, atzo, elkarretaratze izan zen egoera salatzeko, eta egia esan hori egin behar dena, akaso hainbat edabidetatik morbo bila herritarrei galdezka zehurtze zuten horren inguruan hori da egin behar ez dena. Baina, tira, ez gaude gu hemen inorri lekzioak emateko, norberak ikusiko du bere kazetaritza senarekin zer egiten duen. Egunon, haupa Tolosa, egunon gorka, pasta frigitua pastatak esan digu jijiji. June Romatetek dio, gustatu zait Goiuri. Hombre, barkatu June, osea, gainontzekoen txisteak gaitzesten bizi den emakumeari Goiurirenak asko gustatzen zaizkio. Bueno, en fin, hemen favoritismoa daude. Bai. Nabarmen geratu da. Pastare fina da, Oso fina. Jateko kategorikoa. Julen, goiko etxarpe gozo, zein da, zure maite duta? Nik aurreko ostiralean ekarri nuen maite dute zaren eguneraketatxo bat egingo dut. Horrela, garbi esan da, beste maite dutik ez neukalako, eta Goiuri, uzten didazu esaten? Urtean lehen aldiz, Dona Peñaniz nietok esaten duen bezala, maite dutik ez izateko eskubidearen aldarrikapenarekin bat eginez. Kontua da, lehen ostiralean aipatu nuen gure herrian, bazela, 24 orduz funtzionatzen zuen kutxazain automatiko bat, eta kendu egin dutela, bapatean, ura horma batean jarrita zegoen, eta kendu egin dute, eta horma ura adreiluekin estali dute. Eta justu zegoen, banketxe horrek duen bulegoaren albo batean. Eta egun hauetan jendearekin hitz egiten eta galdetu dutela, ea zergatik kendu duten, eta nonbait iritsi zaiela agindua, banketxe horretatik, kutxazain bakarra egon laitekela martxan. Herrian. Bai, esango dut baita ere, kutxazain horrek bulego barruan, baduela beste kutxazain bat, nola baita esateko, ez zerbitzu gehiago eskaintzi dituena, dirua sartzeko aukera ematen duen horietakoa, eta nonbait esan zietela bulegokoi, bakarra izan zezaketela martxan. Eta bulegokoek, erabaki omen dute zerbitzu gehiago dituenez bulego barruan dagoenak, ura izatea martxan egongo den kutxazain automatikoa, baina zer da kontua?
bulego barruan dagoela, eta honek ez duela 24 orduko zerbitzurik emango. Gaueko 11etan uste dut, ateak automatikoki itxiko dira, eta gure herrian, gau parteko ordu horietan, kutxazain automatikorik gabe geratuko gara, zeda gure herrian dagoen banketxe bakarra. Beraz, hortxe, eguneraketa. Ara, Ez da eguneraketa ona. ez. Honi bueltan amartza joko, Juri. Ez dakit, altzon ba ote dute, kutsazainik. Gogorra. Gure txikitako kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta Gaiztoa da emakume hau gero, euskera ziren gehienak. Bertan, herriko tabernetan, gertatzen ari dena, tristea da benetan. Erre, frustrazioan ere, euskeraz ezin entzun kanta bat bera ere. Tradizioa, afizioa, euskalduna zenekoa. Tradizioa, traizioa, izan liteke gaurkoa. Gure txikitako kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Gazte herrigintzan desastre zure esku. Zein da zure maite dutago, Juri? Maite dut eza dakart, eta abesti honekin ez dut bat egiten, orduan, agian zuk maite duta balin badaukazu, maite duta botako duzu? Venga, nik maite duta botako dute. Maite dut aurreritziak haustea, hori kontzeptu orokor bezala, baina honik banuen jatetxe taberna konkretu baten inguruko aurreritzia, nunbait pixkate kate giroan sentitu eta hamburguesa txarrak izango zituela, edo ez daian gehiagi gustatzen. Eta atzo, etxera joateko bateko gorik genuen, etxean frigorifikoa zaplasteko bat emateko moduan nukan, eta pentsatu nuen, Zaplastekoan hori zuri edo frigorifikoari? Ark niri. Vale. Bai. Zabaldu eta lagun bakarra zera esku bat zuri zaplasteko emateko moduan. Bai. Otzotzean ez da? Euskailuak horrela, otzotzean emango ditu ez da? Otzotzean. Eta, tira, ez du izan harrapatu ninduen, eta oso hamburguesa goxoa januen. Atentzio oso jatorra. Iaia bakarrik negoen, neku hartan, astelen buruzuri batean ere gehioztu espero, norberak bizitzaz, baina surfeko irudi zoragarri batzuk ikusten, audiorik gabe, oso planteatzen duena, musika bat zegoen horre tabernan, baina irudiak oso onak ziren eta azpititulatuta zuen, beraz dokumental modukoat ikusten egon nintzen surfaren inguruan. Izu, inongo gogorik gabe sartu eta pospozik atera nintzen bertatik. Eta gutxi? Ez taula itzaliko, nike gustora erango nike, Juan Carlos eta Felipe, Kalimotxo Felipe. Goizeko 10:28 minutura doa erlojoa eta Goiuriren maite duta oraindik entzun beharko dugu. Goiuri, zein da zure maite duta edo zein da zure maite dut eza? Maite dut eza daukat, eta gainera bi arrazoiengatik. Eta lehenengo arrazoia agian azalekoena da, lehenengo aldiz, ez nagoela ados Gorkarekin, Gorka Santestebanekin. Ni beti ados nago, Gorkak txatean jartzen dituen kontutxoekin, baina gaur ez, izan ere Gorkak jarri du nire maite duta dela aipatu dugu, ez da? Atzo Tolosan egon zela, eta berak esan du zenbat jende elkartu ginen salatzeko azken gertakariak Tolosan. Eta nire maite duteza da ezetz. Ez zegoela jende asko, atzo konzentrazio horretan salatzeko Tolosan osteopatia zentro batean momentuz bi emakumek salatu dituzen erasoak. Oso larria dela eta oso jende gutxi zegoela. Eta horrelakoak gertatzen direnean, edozein lekuetan gertatzen direnean ere elkartu beharko genuke, egin minutuko isiluneak, irakurri manifestuak, entzun, elkartasuna erakutsi, baina are gehiago, zuen herrian gertatu balin bada, eta hau atzo Tolosako konzentrazioaz ari naiz, Tolosan gertatutako kasu batzuetaz. Eta niri iruditu zitzaidan oso jende gutxi zegoela. Amorrua sentitu nuen, gainera, ez dakitez, ikusita jende gutxi zegoela, pentsatzen nuen, eta nire ingurukoak nun daude. Eta naizari 4 hilabeteko alaba duen lagun horretaz, eta etxean bakarrik dagoenaz, ulertzen dudalako emakume horrek, elkarretaratze batera etortzea, agian zaila izango duela, umearen ordutegiekin, ez. Ari naiz, ezagutzen ditudan eta momentu horretan beste leku batean egotea
erabaki zuten horietaz. Eta aserretu egiten naiz, gertakaria aserretzeko modukoa delako, baina gainera aserretu egiten naiz, ez dudalako ikusten eman behar genukeen erantzuna. Eta orduan, asko aserretzen naiz eta nire maite dut eza da hori, ezagit, jendearentzat agian simbolikoa izan daiteke, ez? Agian garrantzitsua irudituko zaiena da, ez dakit, emakume erasotu izan den emakumeak salaketa jartzea, eta salaketa jarrita balin badago, listo. Edo ertzainak bere lana egin dezala, edo dena delakoa, baina horrelako ekintza simbolikoek ere garrantzia handia dute, nik uste herri bezala elkartu egin behar garela salatzeko gaitzesteko olako gertakariak eta indarra erakusteko horren aurrean, erasotzaiek beldur pixkat pasa dezaten behintzat. Eta atzo jende gutxi zegoen eta haserre nago. Ados nago zurekin, ni ere konzentrazio horretan izan nintzen, eta lehenengo sentsazioa harridura hori izan zen, hemen jende gutxi dago. Bai esan beharra daukat, ez duela gehiagi laguntzen horrelako salaketak egitean bi konzentrazio desberdin egoteak, eta hor ere hausnarketa bat badagoela egiteko. Badirudi ezin dudala nik izan gizon bezala feminismoari lekzioak emango dizkiona, eta ez diziot emango, baina bi mugimendu feminista ezberdinek gertakari bera bi momentu eta bi leku desberdinetan salatzeak ere, ez du gehiagi laguntzen. Eta atzo bietan jende gutxi zegoen, hortan ados gaude. Goizeko 10:31 minutu, gaurko saioa abiatzeko moduan ere, bagara hementxe bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Tokiz aldatzen ditu Hernanin zabaldu berri duen erakusketa bat izan da, hurrengo gonbidatuari bigarren kafera etortzeko gonbitea luzatzearen arrazoi temporala. Baina denbora generaman, berarekin solasaldi bat izan nahian. Kazetaria eta antropologoa da, eta bidaiari deitzeko lizentzia ere akaso hartu dezakegu. Ez du motxila goraino beteta eramaten. Beti uzten du lekua bidaian zehar pasatzen dituen lekuetako pertsonen istorioak, bizipenak, esperientziak eta hainbatetan injustiziak ikusi eta jasotzeko, eta pilatutako hori gure eskura jarri izan du formatu ezberdinetan. Indusen ibai bideak erakusketa zabaldu berri du Igone Mariezkurrenak Hernaniko kulturarteko plaza feministan. Pakistango aldaketa klimatikoa eta emakumeak ditu ardatz eta otsailaren 28 bitartean egongo da ikusgai. Hortik abiatuko gara eta ikusiko dugu hizketaldiak nora eramaten gaituen. Igone Mariezkurrena, egun hon eta ongi etorri bigarren kafera. Egun hon. Zer moduz gara? Ongi eta pozik, eskerrik asko zuenean hartzeagatik. Bueno, Igone ikusi duzu hemen maite dut eza kontatzen aritu gara, horrela bote prontoan, ze maite du, zer ez du maite, Igone Mariezkurrenak? Tira, behar bada, ekarren hauen gaiari oina jartzeko esango du kazetaritza maite dudala, behar bada. Bueno, balio du, ezta? Ez genuen zalantzarik, baina bai iztapenak edo konfirmazioak nola baite balio du. Bueno, Egon, esan dugu, kazetaria, antropologoa, bidaiari deitzeko lizentziari hartu dugu, ez da, asmatu dute dugun, 3. izendapen horretan? Bidaia maite duena behintzat bai. Bidaiari zer den eta turista zer den eta aurrekoan iztuetari ere entzun nion elkarrizketa interesgarri bat horren arira, eta baina bai, bidaiatzea maite dut eta zuk aurreratzen zenuen moduan gustatzen zait lekuak bisitatzea aparte lekuak bizitzea, ez? Eta bertakoekin aldenean behintzat harreman zuzena izatea eta esperimentatzea. Bisitatzen dudan leku hori, pasatzen naizen leku hori esperimentatzen, ere azalean bizitzea. Leku batera zoazenean beti dago, jada, aitzakia bat edo heldu leku bat bertara joateko, edo lekuan bertan ere sortu daitezke, aipatzen genituen historia, bizipen eta barrak? Beti izaten da arrazoiren bat, edo erakarpenen bat,
mugiarazten zaituna, zure lekutik, zure etxetik mugiarazten zaituena, baina gero interesgarrienak eta historia hori bizienak segurazki tokian bertan gertatzen dira, ustekabean eta bai, beti da hortarako margena eta eduki behar da gainera. Beti radar hori piztuta, ezta? Pentsatzen dut bidaiatzen ezabiltzanean ere, batzuk esaten dute, ni bidaiatzera noanean, noa ezer egiteko gogorik gabe, leku batera joanetan ibili, zure kasuan uste dut, beste aldera izaten dela. Bai, izango da kazetari radarra, barkatu edo antropologo radarra, egia esan kazetaritza ogibidea ote den eta antropologia ogibidea izan ote daiteken ere hori zalantza dut azken aldian, baldintza oso prekariotan aritzen garelako normalean eta iruditzen zaidalako ez dela behar bezain beste baloratzen kazetarion lana eta bar, baina badugu begirada hori, eta radar hori une oro piztuta, hortaz, bai. Esan dugu Igone, Hernanin zabaldu berri duzula, Indusen ibilbideak izeneko erakusketa, konte guzu, lehenengo egun hauek zer moduz doaz? Oso ongi, oso pozinago. Hernaniko udaletik mezu bat jaso berri dut, esanez, jende asko hurbiltzen ari dela, erakusketa ikustera, eta oro har, harridura eragiten ari dela, eta tira, eztabaida batzuk behar bada ere bai, badaudelako erakusketaren parte badirelako bi burka, bi jantzi, eta horren inguruan eztabaida sortu omen da, egokia ote den, ez ote den egokia horrelakorik erakusketa batera ekartzea, eta tira, desadostasuna beti iruditzen zaite gauza ona dela, gauzak zalantzan jartzea, beraz horrekin ere pozik. Bada ez da hori, erakusketa bat jartzen duenarentzat pentsatzen du pozgarri, hau da, bertara joaten denak, ez dakit indiferentzia deitu edo erakusketan buelta bat eman eta atera beharrean, barruan zerbait mugitu izan hori, pentsatzen du zuretzat, hau da, nahi nuena. Iduari gabe, gainera, Hernaniko kulturarteko plaza feminista hau bereziki egokia iruditzen zait, askotariko jendea pasatzen delako bertatik, jatorri askotakoak gainera, eta batzuk behar bada joango dira propio erakusketa hori ikustera, beste batzuk segurazki joango dira tailerren batera, ikastaroren batera, han eskura dituzten zerbitzuetara eta bar, eta bide batez ikusiko dute horian, eta tira, agian ez dute osorik ikusiko, ez dute osorik irakurriko, baina zeo zer iritsiko zaie eta hortaz oso eskertuta nago baita ere haiekin. Indus ibaia da nolabait ere ardatz modura hartu duzuna eta bertan erakusketaren izenburuarekin batera aldaketa klimatikoa eta emakumeak aipatzen dira. Kokatuko dugu geografikoki, Indus ibaia, Himalaiatik Karatxira doan ibaia da, Pakistango ibairik handiena. Konta iguzu, ardatz horretan zeren bueltan antolatu duzun erakusketa? Ibairik handiena da eta gainera Pakistan zeharkatzen du iparretik egora. Horregatik iruditu zitzaidan aria ezin hobea zela, ez? Eta aurreratu duzun moduan, aldaketa klimatikoaren bueltako gaiak dira, aldaketa klimatikoaren bueltako errealitateak deskribatzen ditu, kontatzen ditu erakusketak, Indus ibaiaren bidean 7 puntu ezberdinetan edo kokatuta. Eta guztiek dute, esan bezala, aldaketa klimatikoak edo berotze globalak Pakistango jenden bizitzetan duen inpaktuaren horrekin zerikusia, ez? Batez ere begirada soziala da proposatzen dudana, eta bertakoekin izandako elkarrizketetatik, eta hainbat ikerlerekin, unibertsitate irakasleekin eta bar, izandako elkarrizketetatik ateratako informazioa eta testigantzak eta argazkiak dira. Zertan ari zaie eragiten aldaketa klimatikoa zonalde horretan? Zonaldearen arabera inpaktua batekoa edo bestekoa da. Esate baterako iparraldeko probintzietan ondoriorik agerikoena glaziarren atzera egitea da, esate baterako, ez? Gilgit-Baltistan probintzian. Glaziarrak atzera egiten ari dira, urtzen ari da izotza eta ur hori pilatzen ari da glaziarraintzira berrietan. Eta badira dagoeneko esate baterako 33 glaziarraintzira berri erregistratuta gainezka egiteko arriskuan daudenak. Eta gainezka egin ezkero kalkulatzen dute horrek 7 milioi personari eragingo liekela. Eta egia esan landalanean eta abeltzaintzan eta oinarritutako ekonomia txikiak eta zaurgarriak dira eta esate baterako albertxiko guzta bat galtzeak familia hauentzat dakar urte osoko aurrekontua hankaz gora jartzea, ez? Orduan, hango jendea bai, mendi inguruko jendea bai esango nuke dagoela aldaketa klimatikoaren lehen lerroan,
eta askok hirietara jotzen dute, edo egia esan exodo rurala edo landa eremuetako exodoa ari da esponentzialki azken urteetan. Eta hor ere pentsatzen dut, aipatu duzu ez alde batetik aldaketa klimatiko aipatzen da, eta emakumea ere aipatzen duzu, pentsatzen dut horrekin ere emakumea are eta zargarriago izango dela. Bai, genero ikuspegi hori zeharlerroa da erakusketan, izan ere aldaketa klimatikoak baditu ondorio sozial orokortuak, baina emakumeen bizitzetan baditu ondorio oso bereziak eta partikularrak, neurri handi batean emakumeek Pakistanen bizi duten genero apartheidaren ondorioz, ez? Eta, bizi dituzten eta inposatu zaizkien gizarte rolen ondorioz. Sozialki, ikuspuntu sozialetik, ze eragiten dio gizarte bat esaten duzunez, exodo hori, landa eremuak utzi behar izatea, ze ikusten dutelako, goiz ezpada beranduxeago, ura gainartuko diela, eta handi joan beharko dutela, hirietara joan behar horrek, sozialki, landa eremu ustutze horrek zer eragiten dio Pakistani? Ondorio bere alakoena da, hiriak hazten ari direla, izugarri, bat-batean, eta nagusiki txabola auzo berriak sortzen ari direla, azpi egiturari gabe, oinarrizko zerbitzuri gabe, eta bilakatzen ari direla oso arriskutsuak bereziki emakumeentzat baita ere. Esate baterako, eman zidaten datu bat eta bereziki harritu ninduena da, Pakistanen 2 ordutik behin emakume bat bortxatzen dutela 3 guneetako espazio publikoetan. Espazio publiko bezala ulertu dezakegu txabola auzo bat baita ere, ari naiz kaleaz. Hortaz, hiri hauetan sortzen ari diren bizi baldintza prekario, pilak eta guzti honen ondorioz, pobretzearen ondorioz, ziurgabetasunaren ondorioz, aipatu zidaten baita ere, badagoela drogomenpekotasunarekin arazo bat, azten eta azten ari dena, landa eremuetatik hirietara etortzen diren personek, nagusiki adin ertaineko gizonak izaten dira, bakarrik migratzen dutenak, eta izaten dituzten lan aukerak normalki izaten dira garraiolari modura aritzea edo kalean obretan lanean, eraikuntzan, edo riksau gidari edo taxi gidari, eta izaten dira 15, 16, 17 orduko lanaldi jarraiak. Eta askok horri aurre egin ahal izateko drogak hartzen dituzte, estimulatzaileak, eta hori azaltzen zidatenez mota guztitako indarkeriaren katalizatzaile, edo hori mugiarazten du, ez? Eta beti bilatuko du, frustratuta dagoenak, beti bilatuko du, baina beragoko konsideratzen duen norbait, bere frustrazioa horren aurka bolkatzeko nolabait. Eta Pakistanen horiek emakumeak dira. Esan duzu Igone, bertakoekin hitz egiteko aukera izan duzula, landa eremuetan bizi direnekin, unibertsitateko irakasleekin eta ere ikuspuntu akademiko horretatik edo, egoera honen aurrean, ze balizko ze irtenbide edo ze esaten dute? Begira, kuriosoa da, baina batek baino gehiago aipatu zidan, smartphoneek eta telefono mugikorrak ari direla neurri handi batean zartatzen, orain arte ikusezina eta isilpekoa izan den errealitate bat. Gazteak geroz eta gehiago ausartzen direlako ikusten duten erasoak grabatzeko, argazkitan jasotzeko eta hori zabaltzeko. Beraz, guretzako aspaldiko tresna den hau, han relatiboki berria da eta horretarako erabiltzen ari dira neurri handi batean. Eta ari da, eragina izaten, esan du, gizarten mailan ari da, salaketa bide hori eragina izaten, akaso beste modu batera iritsiko ez litzatekelako? Gertatzen dena gero agertzen direla beste muga batzuk. Esate baterako lehen aipatu dugu, ezta? 2 ordutik behin emakume bat bortxatzen dutela espazio publikoetan, esan zidaten neurri berean azten ari direla salaketak eta zabaltzen direla prozesu judizialak, baina salaketen 4% bakarrik epaitzen ditu justiziak. Zergatik, prozesuak izaten direlako oso luzeak eta emakumei, biktimei galdatzen direlako denbora asko, energia asko, dirua eta kasu askotan familiaren aurrean haien begietan lotxazkoa den edo desorezkoa den zerbait egitea, ez?
Okerrezpanago igonez, zu Pakistanen bin baino gehiagotan izan zara uste du gainaz nolabait ere, ertez berdinetatik, ez trekin batean ere edo ibili zinela, egonaldi horietan guztietan, denbora tarte bat ere pasako zen, lehen da bizikotik azkenekora, bilakaera hori somatu duzu, orain industri baibideak erakusketa honetan jasotzen duzun exodo hori eta gizarte eraldaketa hori ere somatu duzuzuk? Gertatzen dena da, bidai batean eta, guztira lau aldiz izan eta egia da, bidai batean edo bestean, inguruan izan dudan jendea eta jende mota oso desberdina izan dela, eta haietako bakoitzak egin dit bere ekarpena, eta seguraski guztien batuketaren emaitza da erakusketa hau, baina esan duzun bezala, lehenengo aldiz 2014an izan nintzen, beste Euskal Herritar asko, mendizale asko bezala trekin bat egiten, eta hurrengo 2 urteetan, neguetan zehazki, 3 hilabete pasatu nituen Himalaiako B kanpaleku batean, alpinismo espedizio bana, kubritzen edo kazetari lana egiten. Eta bekanpaleku hartan, pentsa 3 hilabete, 2 negu, zenbat ordu pasako nituen nik hango sukaldariekin eta porterrekin eta, langile guztiekin hizketan. Eta kontatzen zizkidaten sekulakoak, nugo naturaltasun oso, eta nik esaten nahi, hau, nola da posible, hain barneratu edukitzea, nik zer dakit, feminizidioak edo adulterioa leporatuta bikote bat akatzea, publikoan gainera, jendaurrean, edo Afganistanik zetorren opioari buruz hitz egiten zidaten, edo hiriburuek irinsten zituzten senitartekoi buruz, eta tira, pentsatu nuen, egunen batean egin beharko nuke, kazetari lana edo honetan sakondu beharko nuke. Eta hor geratu zen, hainbat urtez, bizitzak eramaten zaituelako beste bide batzuetatik, eta duela urte, 2 urte, erabaki nuen honi berriz heltzea, eta ganoraz heltzeko, hasi nintzen bilatzen beste perfil bateko jendea, edo beste perfil bateko informatzaileak, ez? Esan bezala, irakasleak, ikerleak, erakundetako jendea, eta horiek eman didate beste diskurso mota bat eraikiagoa behar bada, datuetan oinarritutakoa barkatu, eta guztia batuta atera dau. Nolakoa da prozesu hori, esan erutzuk bere garaian lehendabiziko bidaiaietan bilatzen zen dituen, haien testigantzak, bizipenak, zuzeuk ere ikusten zenuenarekin, eta gero momentu bat iristen da esan den zuena, berriz heldu behar diot honi. Eta hor, pentsatzen du garrantzitsua izango dela lehendik daukazun, harreman sare horretaz baliatzea berriz ere, garai batean, akaso apur bat hautsak hartuta dagoen harreman hori berreskuratzeko, eta gero haien bidez, harreman bide berriak egitea. Nolako izaten da lanketa hori? Esan behar du, 2014az geroztik, izan dudala ordenagailuan karpeta bat, Pakistan zioena, eta plana banuen hor, noiz bait heltzeko, eta arrezkeroztik, ez dakit, buruan nuen horri buruz, zehozer interesgarria irakurtzen nuen bakoitzeko, edo dosierren bat, edo txostenen bat aurkitzen nuen bakoitzeko, edo nazio batuen urteroko txosten horiek eta deskargatu, irakurri gorde, eta zorionez ere arduratu naiz, hasiera-hasierako kontaktu hoiekin harremana ez galtzeaz eta galdetzeaz, haizue honi eta honi buruz hizketan egiteko, gehiago jakiteko nor izan daiteke egokia, eta mailinak mugagabe, auskalo zenbat, bideo deiak, bideo bilerak, nire burua aurkeztu, nor naizen, egindako beste lan batzuk erakutsi, egia esan, arazoa zenean eta lan egiten duzunean da nolabait jokaldia errematatzea, baina benetako lan neketsua, mardula, aldez aurretik egiten da, eta baita ere ondoren, daukazun hori guztia, material hori guztia, nolabait modu ordenatuan aurkeztu behar diozulako hartzaileari. Zu galderak egitera joango zara, baina kaso erantzutera tokatuko zaizu, bate galdetuko dizu, benik zurekin hitz egiteko, baina zuri nundi sortu zaizu, honekiko interesa. Pila bat, eta batez ere askok, emakume askok Pakistanen ez dutelako ulertzen zertan izan daiteken interesgarria, eurentzat mendebaldetik datorren norbaitentzat, bere bizitzan berri jakitea zertan izan daiteken interesgarria. Eta gero topiko eta nerorik gona baina nolatan 38
urte bete izan, eta ezkongabea, umeri gabe, bueno, hori klasiko bada. Horrelako herrialdetara zozen, hori klasiko bada. Dena aldatzen da. Esan duzu Igone, hor ordenagailuan bazenuela, Pakistan izeneko karpeta bat, baina gehiago ere izan dituzu. Ze epatu dugu, orain arte Pakistanen inguruan aritu gara hitz egiten, baina urte hauetan guztietan ez zara geldirik egon, eta beste hainbat proiektu ere garatu dituzu, besteren artean, bortxe lumineszenteak liburu forma eta gero erakusketa forma ere hartu zuena, eta hortxe, 2018an Palestinara egindako bidaia bat ere badago. Pentsatzen dut 2018an Palestinara egintzen nuen bidaia harretatik eta gaur egun bertan gertatzen ari denarekin horrek ere barruak mugituko dizkizula. Askotan galdetzen diote nire buruari eta lumineszenteak proiektuan eskuz esku aritu zen Irantzu Pastorre argazkilariari ere seguru burutik pasatuko zaio. Orduko hartan Zisjordanian ezagutu genituen asko, bizirik egongo ote diren, ze egoeratan egongo ote diren, kartzelan egongo ote diren, kalean, etxean, nun egongo ote diren, ez? Bertan 2018an nolabait ere Al-Tamimi familia izan zenuten ardatz, eta orduan ere emakumeen inguruko nola ditu lanketa edo emakumeen bertako egoera aztertzen aritu zineten, eta orduan jada egoeraren egargarria zen. Bai, eta Palestinara joan ginen hain justu, ikusten genuelako, irakurtzen genuelako asko Palestinari buruz, eta gaur egun ere hala da, baina kasu gehienetan heltzen den informazioa indarkeria oso esplizituari buruzkoa da, ez? Atxiloketak, bombardaketak, hilketak, eta egon badaude, ikaragarriak dira, baina horren atzean edo aldi berean paraleloan ere gertatzen dira beste indarkeria asko, sotilagoak edo, nolabait kamuflatuagoak daudenak eta hoien bila joan ginen, eta emakumeen kasuan egia esan sorta zabala aurkitu genuen tamalez bai. 2018an bertan jada komunikazioaren garrantzia aipatzen zenuen zuk, ez duenari ahotsa emateak duen garrantzia, komunikazio hitza aipatzen zenuen, akaso orain Pakistanen kasuan aipatu duzun hori ez, akaso sareen bidez eta gertatzen dena ezagutzera ematea 2018an garrantzia zuen, orain are gehiago du horrek? Bai, egia esan itxura eskasa hartzen diote munduari. Aurrekoan esaten zuen Fermin Muguruza gerra usaia dagoela munduan, eta egia da. Eta kazetariok behar bada badugu ardura txiki bat zentzu horretan informazioa humanizatzeko beharra badago, ez? Beti esaten dugu badatuetan eta alakoetan ito gabe guazen kontatzera jendearen historia, guazen kontatzera jendeari zer gertatzen zaion munduan. Eta tira, Julen, zutabiok kazetaritza labekada berekoak era. Eta ez da horatuko duzu, baina eskoletan behin da berriz gartzen ziguten Kaputxinski, ez? Eta arek esandakoak eta esaten zuen besteak beste, kazetaritzak gertakariak kontatzeaz aparte, gertakariak deskribatzeaz aparte, gertakariak azaldu behar dituela. Eta horretarako ezinbestekoa dela bertatik bertara aritzea eta kontatu nahi dugun hori bere azalean bizitzen duen personekin hitz egitea eta horren berri zabaltzea. Ez dakit, taladratu ziguten ura, hiltzatu zen nire barruan eta aldudan guztietan saiatzen naiz hori egiten. Engantzatu egiten du? Bai. Ez da errazena, esango dizut, gero editore zenbaitek ere atzera botatzen dituzte halako gaiak, jaso izan ditut editoren erantzunak esanez azken aldian saiatzen ari gara gai alaiagoak eta argitaratzen, eta hau behar bada tristegia da, edo beste buelta bat emango bazenio, modu positiboan kontatuko bazenu,
Eta bai, egia da, ongi dago jendearen hori resistentzia, gaitasunak eta lakoak azpimarratzea, baina ez dezagun realitatea eta mundua makilatu, ez da? Azkenean kontatu dizutena hori da ez, benetan kontakizun benetakoak eta egiazkoa nahi baldin baditugu, esan digutena kontatu behar dugu. Hori da, eta esan digutena itxusia bada, eta esan diguten horrek deseroso sentierazten bagaitu eta interpelatzen bagaitu, zer egingo dugu, isildu? Zentzu horretan, Igone, izan duzu, zakit frustrazioa deitu edo nik sekulako lana daukat hemen eginda, historia potente bada, eta izan duzun editoren aldetik indiferentzia edo horrek frustraziorik sortzen du? Bai, izugarria. Norberai bere lana eta bere proiektua beti iruditzen zaio ezinbestekoa eta oso ona interesgarria, beharrezkoa, mundu guztia jakin beharko luke hau, ez? Nik entzun dudan hau nola ez diot jendeari kontatuko. Baina, gero egia da, editore askok atzera botatzen dutela, edo are okerrago ez dutela erantzuten, edo gizertakite, udaletara eta ere proposamenak bidali eta erantzunik jaso ez. Indusen ibei bideak erakusketa esan dugu, otsailaren 28 arte, ezta? Otsaila osoan izango da... 22 arte. 22 arte barkatu, otsailaren 22 arte, ez dezagun hanka sartu. Igone, pentsatzen dut, laikoa lanpetuta ibiliko zarela erakusketa honekin, baina zure buruak geldirik ere ez dela egongo. Zerbait aurreratu daiteke? Aurrera begira? Hau programatzen hasi berria naiz. Aurreratu ezaket apirila hasieratik ekaina hasiera bitarte erakusketa hau bera, lan hau bera Donostiako Aieteko kulturetxean izango dela, Donostiako giza eskubideen zinemaldiaren egitarauaren baitan, eta bestela Julen beti mugimenduan. Hau egia esan ekstra bada, honetatik naiz bizi, beste lan asko dauzkat, behar bada ez direnak hain interesgarriak edo hain motibagarriak, kazetaritza aldetik diot, baina bai, beti martxan eta burua beti amesten eta beti mugimenduan bai. Horre balio du. Igone Mariezkorrena kazetaria, antropologoa, eta gu lizentzia hartu dugunez, bideiaria ere bai. Eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzagatik, eta ez den azken kafe izaten. Zuei, mila esker. Aitzetara itxasargi lagune bidalita ekarriz euriei itxarote eserita burunekatu honen hibernazioa egun eta gau ezerezarekin urtzera noa denbora galdu nau denbora galdu nau burunekatu honen hibernazioa egun eta gau ezerezarekin urtzera noa denbora galdu nau Naiz irratia.
Ongi etorri entzuleok, ongi etorri izan zaiteztela Xaxamixaren bigarren denboraldiko bigarren saio honetara. Gure azken saioan etxeko gonbidatu bat izan genuen, Amona Josefina hain zuzen, gaurkoan ordea, dagoeneko entzunko zenuten zerbait, baina kanpotik dator gure gonbidatua, kanpotik eta oso urrunetik, batzuk akaso ez duzu ezagutuko, beste batzuk akaso bai, Moriakoko bazuloetan bizi ostean, Mordorren bizi da orain. Aurkeztu egingo dugu. Gollum, Sméagol jauna. Gito. Kaixo! Konturatzerako eman dizkigute goizeko 11ak eta Naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugu azken ordua ezagutzera. Egunon Zuriñe Iglesias. Egunon guztioi, Gasteizko aurrekontuak onartu berri dituzte PSE, EAJ eta EH Bilduk lortutako akordioari esker. Gasteizko udaleko osoko bilkurak 2024 urterako aurrekontuak onartu ditu PSE eta EAJaren botoekin eta koalizioa bertzalearen abstentzioarekin. 495,9 milioi eurokoak dira aurrekontuak. PSEek eta EAJak gutxiengoan gobernatzen dutenez, 27 zinegotzietatik 12 bai dituzte, oposizioko talde baten babesa jaso bartzuten alabearrez, kontuak onartzeko, eta EH Bilduren 7 zinegotziekin babesa jaso dute. Aurtengo aurrekontuak 6 milioi euro gehiagokoak izango dira, eta EH Bildurekin adostu dute datozen aurrekontuetan beste 6 milioi euro konpromiso kredituetan gastatzea 15 proiektu gauzatzeko. Etxe bizitzarako, trantsizio energetikorako eta enplegurako dirua hitzartu da. Adibidez, 2 milioi euroko partida auzoetako etxe bizitza komunitarioetarako izango da, 214 lagunentzat itxarote zerrenda dute, eta 850 milioi euro udal etxe bizitza parkeak birraitzeko erabiliko dute, beste 850 mila euro enplegua eta hiriaren dinamizazioa sustatzeko, eta 1,5 milioi euro adineko pertsonen jantokietarako. Bestalde, Tolosara joango gara, Tolosako osteopatia zentro batean 2 emakumeek jasan duten erasoa salatzeko elkarteratzeak izan dira ostegun iluntze honetan, indarkeria sexistarik gabeko herri baten alde zioen pankartarekin egin dute protesta, mugimendu feministak eta Tolosako udalak deituta. Beste ben gaude hemen, pizkat ja nazkatuta gaudelago, egia esan oso nekatuta gaude ja olako gaiekin, ez? Zein da gure espazio segura, nun sentitzen gera gu seguro, ez? Osteopata baten ganagoaz eta osteopatan ere zingo gera relajatu. Ertzaintzak pasaden astean atxilotu zuen Tolosan kontsulta duen osteopata 2 salaketa jaso ostean eta orain aske utzi dute hori bai karguekin. Orain, ertzaintzaren ustea da salatu dituztenen moduko eraso gehiago izango zirela eta balizko biktimei Tolosako ertzainetxean salaketa jartzeko deia egin diete. Udalak hala nahi duenari bere baliabideak eskainiko dizkiola aurreratu du Andu Martinez de Rituerto, Tolosako alkatea. Gure gaitzespen irmoena sexu eraso hauen aurrean eta biktimei gure babes osoa eta udalaren baliabide guztia beren esku jarriko ditugula beraiek hala nahiko balute, ez? Guk beraien intimidadea eta beraien erabakia errespetatuko dugu. Bukatzeko trafikoari dagokionez ez dago ezer nabarmentzeko, beraz oraintxe onarte boletin informatiboa eta bigarren kafeko lankideen esku uzten zaituztet. Eskerrik asko Zuriñe, guk aurrera egin behar dugu pixkat saltxa munduan murgilduta gure herriko Mari Saltxera handienarekin. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Bota ezaket ez nineta aguantatu. Bota ezaket kakadato bat emela bat zer ikusi daukana. Itxein, Itxein, Hau zantzuk zenuna ere. Bazpa ere, venga, esan. Angela Basatek momentu batean esaten du right here, right now. Eta bere hautsotatik sample hori erabizun Fatboy Slimek abestiari sortzeko. Vaya. Data kakadato combinado, Domini de Coco, vida artísimo. Bai. Gustatu zait? Telepatía. Kooperazioa. Eta prestatu gabe, gainera, Bai. Ni gauza batzuk esan egitute personaje honen inguruan. Bota. Bat, zenbat kotxe ditu? Ja, basta. Dauka, limusina bat, gero erretzen zaio bat,
botatzen du itsasora, gero beste bat dauka. Osea, nik bat daukat eta nahiko lan. Non dago Andrea honen semea? De farra, uzten du. Eta gero beste gauza bat, urte zarretan Los Angelesen kristonotza egiten du. Orduan, ez jarri protagonista hau tirantetan, kalean, mundua lertzea ardoan, momentuan, tirantetan, guapísima, minifalda batekin. Gero gainera, totola ba honek esateko, ze komentario mierda egiten du. Nera, zuri hobeto gelditzen zaizu, ez? Bai, ez. Oso guapa zaudet, nik errandu ditut erran behar guztia. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Ni hemen gaur ere berriro geldi ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dute mireria, eta ni beste egun batez isilik. Eta isilik egoten ez dakiena, gonbidatu dugu, orain gure Iruñe maitea, gure Arkakuso maitea, egunon? Egunon, zegi berdaderoa. Ez que, gara, entzuten ari ginen hemen izar, eta ni une batez isilik, dio abesti honek, eta pentsatu dut. Une batez isilik, noiz egon da, azken 10 urteetan, Iruñe. Baina irratirako horrelako jendea behar da. Bai. Isilik dagoen jendeak irratirako ez du balio. Ez du balio, egia da, ez du balio. Egunon Iruñe, zer moduz? Egunon, zaila da, zaila da isilik egotea, baina esan beharra dut, gaizki jartzen naizenean en plan ez da herritik eta horrela, ez baldin badut hitz egiteko gogorik, malo. Hori da, jateko gogorik ez dudanean bezala, horrek esan nahi du zerbait gaizki dagola. Eta hautsi gabe zaudenean edo nola egiten duzu. Nik duela gutxi egon nintzen orain dela hilabete terdi edo hemen irratian ere hautsa ez oso justu, une batean hautsi gabe, eta kuadrilako batek esan zidan. Jetxi mugikorretarako horrela LED pantalla beduko horrelako, eta horrelako jetxi nuen, eta emanien txapa bat horrekin. Horri idazten zenuen? Horri idazten nuen, trago bat nahi dut, eta tak erakusten nien horrela. Baina idazten zenuen, nikia izango nituen ja gordeta. En plan, irudia, klak. Ez esaldi batzuk. Arkakuso, ni herri txiki batekoa naiz, beraz, aplikazioa jetxi, aplikazioa nola esaldi batzuk momentuan idatzi bai, baina hori daia 2.0. Oso erreza da. Paint. Oso galdera interesgarria orain sortu zait, zuek aipatutako honekin. Zuk pentsatu, aplikazio hori jartzen duzu zure mugikorrean, ahotsik gabet zaude, eta lagun artean zaude, zuk esan duzun bezala, egoera hori. Lau esaldi eduki behar dituzu gordeta. Hola, pre-saved eginda. Lehenengoa badakigu. Pre-saved. Lehenengo badakigu, dela trago bat mesedez, ez? Hori da. Ze beste 3 jarriko zenituzke. Eta zuk ere pentsatu Arkakuso? Lau esaldi gordeta eduki behar dituzu mugikorrean, ahotsik gabe zaude, lagun artean zaude, eta behin eta berriz erakutsi behar dituzu. Botea amaitu da. Zu izaten altzara puntu el botea. Bai. Bai. Botea amaitu da, botea jarri behar da, ez duzu boteri jarri, jazta. Eta zuk Iruñe? Nik, kontatu gehiago? Kontatu gehiago. Zer pasa zen? Bez Marisaltxera, Kontatu. Eta begira nor dagoen hor. Begira nor dagoen hor, oso baina hori ikusi dezake? Horrek ikusi dezake? Bueno, baina egiten duzu diskretiko. Orduan berri saldi bat dela disimulatu mesedez. Diskretiko. Ateratzen dira letra gorri batzuk horrela pasatzen dira eta hori diskretiko ez da. Nik hori ez nuke erabiliko, nik egingo nuke painten, testu bat gorde iruditan eta joan jartzen. Zer erabiliko dituz, ez dut denborarik galdu behar. Batekoa naiz. Nahikoa daukat aplikazio jetxita. Ni pre-save, ni paint, ez da historiarik ere. Nik momentuan idazten dut behar dudana eta listo. Vale. Nere esaldiak ez izkiatu galdetu, baina... Horrein galdetzerak indoaz, Kontatu ingo. Horrela, baina giro hori da lagun artean. Bat, kaina bat mesedez, bai? Bigarrena, non afalduko dugu? Hirugarrena, noiz afalduko dugu? Eta laugarrena... Kroketa bat mesedez. Bai. Bueno, oso ondo. Lau horiek. Eta listo.
Nahiko lau esan du, ez? Bai, nahiko dira. Horixe. Bale, oso ondo, baina hau etzen arkakusok aipatu nahi zigun gaia. Txatean norbaitek bere jarne baitu jarditzala, Hori da. Irakorriko ditu. Bide batez, Goiuri, jaso duzu utzi nizun zerbait. Bai. Eta ireki zenuen. Bai. Eta zertzen! Gabonetako opari bat. Bai. Zuaitzan. Izan zaren ez bakarra, lioan jarri duzuna, nire guberritako gustu hori, eta pixkat dekorazioan ere sartu zarena, pues, horregatik opari. Eskerrik asko, bai, entzulei kontatuko diet, pasaden astean, geixo egon nintzela, eta oraindik ere alamodun nagoela eta arratsalde batez gure estudiora eta santzidaten hemen zerbait dago zuretzat eta kutsatxo txiki bat, marroi kolorekoa, eta esanen zerote da. Eta arkakusok utzitako opori bat. Beste gauza bat kontatuko dizut Iruñe. Gabonetan, Gabonetako zuaitzan eskegitzeko bola batzen, eta bola hori kutsatxoan egoteko bazeuzkan horrelako pinportatxuri txiki ugari, ez? Bolatxo txiki mordo bat. Eta atzo nahi gabe buelta emanion kajatxo horri eta etxea bete zitzaidan bolatxo txuri txiki horietaz. Hau da, albokalteak, haurik Gabonen albokalteak. Opari edo zigorra ez zer izan den, eh? Bueno, elurraren irudikapena. Bai, horrela beharko du, ze aurten ikusiko duguna bati. Bai, egia da, eguraldi honekin. Baina, bueno, tira, urtarria amaitzen ari da, eta ni tristetu nagoena da, gure gidoian irakurri dudala, arkakusok esan behar digula, bat news otxairako. Bai, ni negoen super motivatuta, ze urtarria izan da, aurten ikasturte honetan izan zen. Ikasturtea hasi zen, hola, tupustean. Pues aurtengo urtarria izan da aldapagora, baina aldapagora. Badakizue, izan nuela oso Blue Monday handia, bueno, pues oso gogorra egin zait urtarria, eta ni aurreko astean eta atzo nengoen, toma, bukatzen dela urtarria, eta begiratu dut egutegian, eta aurten bisu urtea da. Horrek esan nahi du, otsaiak egun bat gehiago duela. Tira, arkakuso, baina hori bagenik urte hasi zenean. Baina. Bati Twitterren, hoy es 1335 de enero. Esan oso luzeari zaiola. Nik ere bastante isilik geratu zarete eta horregatik, baina bestela ondo. Nik ere entzuten dut askotan, azken egunetan ikusi duela, gaur urtarriak, urtarria amaitzezina da, baina zenbat iraun behar du urtarriak, eta gero pentsatzen dut, baina zergatik nahi du jendeak urtarria amaitza. Gero urterdia iristen da eta esaten dute, ai ama, ze gaizki, urtea pasadaia, ze azkar pasaden eta enaiz konturatu, eta hori ere gaizki, baina mantxo pasatzen balin bada, keja. Azkar pasatzen balin bada, kexa. Ez dut ulertzen. Nik horrekin ez dut arazorik. De hecho, atzo, apuntatu naiz fitboxin izena duen gauza batetara, kirol batetara, kirol deitu albaldin bazaio. Kirola, fit eta boxin hitz horiekin kirola behar du bai edo, bai? Bai. Boxeoa egiten dutenak esaten dute dela boxeoaren aberrazioa, pues bueno, boxeoaren aberrazio horretara apuntatu naiz, eta geunden denak, claro, goizeko zazpitan, Astelen batean, goizeko zazpitan. Eta bukatu genuenean, esan zuen, hor postinamizatzen duenak, monitoreak. Bueno, bat gutxiagoetanik, bai, bat gutxiago San Ferminetarako. Neskau bizi da, urtea pasatzen du San Ferminetarako atzera kontaketa egiten. Iruñe dut izena. Jatzen da osasungarria izan. Goiri, txon, markatu, Hori tolosar batek esatea, urtea iauteri begira pasatzen duzunean, zuentzako urtarrilak bat ostegun gizena da. Ostegun gizenean hasten da urtea, zuentzako. Bueno, baina ez daukagu kalean ordulari erraldoi bat atzera kontaketa egiten duena. Orain ez duzuelako jarri. Bakarra ez, orain gehiago daude. Gehiago daude?
Nik bakarra ezagutzen dut. Gutxienez bi. Nik geratu nintzen kukuxumuxuko garaietan. Claro, kontua da kukuxumuxurekin egon zela movida, orduan saldu zutela lokala, estafeta kaleko beste denda, liburu denda batek erosi zuen ordularia, orduan dauka jarrita, eta orain kukuxumuxuk, osea, berrartu dute. Bai, orduan daude bi, gutxienez. Bueno, baina berdina esango dute, ez? Suposatzen dut, ez naiz joan fijatzera. Agertuko da, bi ordularietan. Etxatzen dut. Eske horretarako egon berko zara beste pertsona batekin, en plan, venga, sinkronizatzen ditugu orduak, eta ea zenbat jartzen duen. Baina, bueno, horiek ez dela gaurko gaia, baizik eta badakizu zer pasatzen den aste honetan? Ostiralean, hain zuzen, ze egun den? Ostiral honetan? Bai. Ez dakit? Badakit aste honetan... Otsailak bi. Badakit aste honetan magoen mundu eguna datorrela, eta horrelako batzuk badaudela, baina ostiralean ez dakit. Eta zombiena, baina ez da zombiena. Marmotaren eguna baizik. Epa, bale. Ingelesez, groundhog. Nola? Groundhog Day. Groundhog Day, osondo, bale. Eta Kanadako frantsesez, Jour de la Marmot. Ongi esan dudan. Baina, bueno, ez dut esango ere Pensilvaniako alemanez nola esaten duten. Kontua da... Zer da, Kontua da, otsailaren bian eguna ospatzen dela, ze, urtez urtez historikoki Kanadan ospatu duten egun bat delako, berez, aipatzen dute marmotaren egunean, edo marmota ateratzen den egun horretan, normalean, otsailaren bian edo inguruan izaten denez, udaberria astekotan dagoela, hau da. Negua bukatzear dagoela. Zeia bukatzen du marmotak hibernazioa, eta kontua da, bukatzen baldin badu, data horretarako, negua maitzear dago, baina luzatzen baldin badu, oraindikan, neguak beste 6 astez edo... Hori da, bai, 6 aste. Bai, eta hori, marmotaren egunean, baten baldin bagara ere pixkat informaziora, egun horretan bere zulotik ateratzen denean, zerua lainotuta baldin badago, horrek izan nahi du, udaberria hemen dagoela. Bale. Baina, eguzkitsua bada, horrek esan nahi du neguak beste hilabetez iraungo duela. Ez du logikarik, pero... Hori da, ez dauka logikarik. Nik alderantziz esango nuke. Eguna, zenbat aste zenbat aste udaberria asteko falta, ez dut ulertzen. Eta gainera gauza bat kontatu behar dizuet, oso aserrinago, enteratu nahi zelako, ez dagoelako marmota bakarra. Ez? Ez. Eta zein da de real marmot? Ezakit. Hori da kontua. Ez daukat idea iken, baina nik ikusi dut, duela egun gutxi ikusi nuen gainera, ez dakit nongo marmotak hau esango du, baina ez dakit nongo marmotak beste hau. Hori izango da ere temporen arabera, osea, temporak bezala, depende nork ematen dituen temporak bat ala bestea izango dela. Baliteke. Bueno, kontu... Gertatu zitzaidan, enteratu nintzenean Parisko Disneyland etzela munduko Disneyland bakarra. Orduan ere pixkat beste jarren nintzen ze. Niri oparitu zidaten Disneylandera bidaia. Eta Disney ezagutu nuen Parisen, eta pentsatzen nuen, ni super berezian nintzela, ez? Ze, klaro, mundu guztiak jo nahi zuela Disneyland Parisera, eta ni, han nengoela. Eta gero enteratu nintzen, badagoela bat Kalifornian, beste bat Floridan, beste bat Japonian. Eta esan, begira, naiz uste nuen bezain berezia. Begira, aipatu ditugu temporak, baina egia da Euskal Herrian temporekin, baina baita ere beste ugaztunen lozorroari ustearekin ere lotzen dugula, ez? Neguaren amaiera. Adibidez Euskal Herrian lehen behintzat hartzen
edo hartz baten esnatzearekin. Azkenean hor pasatzen dute lozorroan nego guztia, eta ja, esnatzen baldin bada, ez da jarri dutela iratzar gailoa, baizik eta, ja, esan dutela, ja ez dago hotzik, guazen ongi pasatzera. Orduan ikusi beharko dugu, ze pasatzen den. Pasaden astean, Ostiral honetan. iragarri zuen, neguak beste 6 aste iraungo zituela. Hori zen 2023an gertatu zena. Eta ari nintzen hemen begira, zaipatu dugu zein da The Original Groundhog, eta ikusi dut, hemen Wikipedian badago zerrenda bat, marmota famatuen zerrenda, ez? Eta bertan agertzen dira. Weirton Willy, Kanadakoa, Phil, dela Pensilvaniakoa, hau egian famatuena, baina jartzen du, eta beste batzuk, adibidez, Buck A. Chuck, General Bogart Lee, Staten Island Chuck, eta Marmota Imanol. Marmota Imanol! Marmota Imanol jartzen du Wikipedian. Marmota Imanol. Marmota famosen hartan, Marmota Imanol jartzen du. Gehiago ikertu behar dugu horren inguruan, ze... Ez dakit? Matematika azalpen emazorbigu hemen, Nik ez dut ez dut Marmota Imanol, baina ikertuko dugu. Imanol de Marmot. Guk unibertsitatean bagenuen, pixuan baginen kazetaritzako 2 ikasle eta 3. zen biologiakoa. Orduan zer pasatzen zen, gu pasatzen genuela salan eta biologiakoa iristen zen etxera, sartzen zen bere logelan ikastera eta ateratzen zen afaltzeko. Orduan ditzen genion marmotzuloa. Eta de marmot. Akaso hitz egin duzu, pelikularen inguruan hitz egin duzu? Ez, falta zen. Nik uste dut ez dudala ikusi, zuek ikusi duzu, Bai, jarri ziguten, eskolan jarri ziguten guri. Bai? Bai, Bill Murray, hor. Bai. Nik ez dut ikusi, baina uste dut ezagutzen dudala, hau da, egunero esnatu eta Hori da. eguna ez da aldatzen. Hori da, ikusten hasi ginen esan genuen, zen mierda dago. A ber, egunero berdina pasatzen da, gizon horrek egunero berdina egiten du, ze kristoari da ben pasatzen. Da, gero esan ziguten, ari harrapatu genuen, esan genuen, amigo. Imaginatu zuen egun bat. Orduan gomendatzen duzu, ez duzu gomendatzen? Ez dakit, besterik gabe. Besterik gabe? Boi. Haze gomendio, ez gomendioa. Zerbait besterik Ojo, gabe. badakizuen nola itzuli zuten El Día de la Marmota pelikula, Groundhog Day, baina espainolez Atrapado en el Tiempo. Bai, badakizue, aldatzeko... Kontatzen dizu pelikulan gertatuko dena, ez? Pista bat ematen dizu, spoilerra egiten dizu. Hori da. Pixka bat, orain La Sociedad de la Nieve bolo-bolo dabilela, larogeita marringuruan egindako pelikulak, ze badago gertakizuna kontatzen den beste pelikula bat, pelikula horrek Biben izena du, hori baino spoiler handiagorik. Zein? Biben. Pelikula edo liburua? Barkatu eskonek. Bai, liburuak eta pelikulak biek izena dute Biben. Eta hori da, egin diezazuketen spoilerrik handiena, ze pelikula hasten da hegazkin istripu batekin. Eta gero 2 ordu. 3 ordu egon bertzera pantaiaren aurrean, jakinda... Baina ordurako jakina zen Biben. zer gertatu zen. Osan nahi du jendeak bazekien mordosko bat bizirik atera zirela. Orduan, bada spoiler, baina ez erabatekoa. Eta ze izenburu jarriko zenioketen? Beste pelikula baten izenburua jarriko niokenik. Zer Bibenei? Bibeni. A ver, da txiste txarra, Aterriza como puedas. Come reza ama. Baina gehiago izango zen, reza ama komeo. Zuk txalotu horrelako txisteak. Gainera, horixe zen falta zitzaiguna. Arkakuso... Ni beti gure absurdoarekin. Aldatu gaia, beste gaia bat behar dugu, ze horrela ezin dugu jarraitu. Vale, zuek ezagutzen duzuela espazioa? Ondo izatera,
berriz ere kai berdinaren inguruan hitz egin behar genuke, marmotaren eguna baldin bada. Berriz hasieratik hasiko gara. Egunon, Iruñe! Egunon, Iruñe, zer modu? Baina hori ostiralean, ez gaur. Gaur gaude zurekin. Bueno, ezagutzen duzu Iruñeko laba espazioa? Bai, noski. Bai. Askotan aipatu dugu. Ez naiz egon, baina ezagutu bai. Eta zurekin. Ez zarete egon, bueno. Eta noizko bigarren kafearen zuzeneko saioa labatik. Nik hor botatzen dut. Lehenengo aldia irratsaio honetan hori aipatzen dena. Ba, berandu gabiltza. Erruperen abestia dioen bezala. Berandu gabiltza. Ez. Zergatik. Ez gabiltza berandu. Kostatzen ari zaigu. Kostatzen ari zaigu, hori da. Baina egingo dugu. Zer, aipatu dugu behin baina gehiagotan, beraz, Iruñe, arazorik ez. Bega, pues kontua da, larun batean badagoela eta baduzuela laba espazioa bizitatzeko aitzaki itzela, ze atxaleko zazpietan altxalili kabareta egongo da. Epa! Ezagutzen duzue? Ez dut ezagutzen, zer da altxalili kabareta? Altxalili kolektiboak egindako kabaret bat da, EHZ eta festivalean ja egon zirenak, eta atarratzeko bekatoro segunarentzat sortu zen kolektiboa antzeztuko du. Baserri gunean sortu edo bizi diren queerrek osatzen dute, eta pixkat LGTBIQ+ guztiei referentzia eskasitik sortu dute bai kolektiboa eta baita euren obrak ere. Eta, bueno, hori, euskalduna, feminista queerra izatea eta lodifuegoiaren aurkako mezuak dira besteak beste, kabaret honetan ikusiko dugun edo gozatuko dugun horretaz. Eta hau segunetan da? Larun batean, Otsaiak 3. Larun bat honetan, Otsaiak 3? Zer dutan? Atxaldeko 7. Osondo, zuan izango zara? Ez dut uste. Ze justo banoa nire taldekide hoiak ikustera. Oh, bale. Bueno, baina egongo da kriston giroa eta ikusi dudanez, gero afaria, sorgin afaria. Parrandika ere. Parrandik ere, bale. Oso plan interesgarri iruditzen zait larun bat ontarako, Bai. Hori bai, jende asko badakit Bilbon egongo dela, untzaren azken agurra dela, eta han ere kontzertua dagoela. Azken agurra horrek txusi xamarre. Azken agurra, bai, azken agurra maten zaie hildakoei. Ez aldu azken agurra izan da. Ez badautzi horre tartetxoa, zirrikitu bat utzi, hemendik urte batzutara, bultan gara. Bueno, hori talde asko egiten dute egia da. Horrein modan dagoen kontzeptua, etenaldi mugagabea. Etenaldi mugagabea, bai, egia da. Zuek noizbait egin duzu etenaldi mugagaberik? Bai. Ni Twitchen nago etenaldi mugagabean. Nahi dudanean bueltatzen ez, nahi dudanean ez. Etenaldi mugagabeak izan behar du, esan nahi dute, onaino, eta gero balako baten bueltatzen zara, ez du balio egun batean zuzeneko etxi, eta etenaldi mugagabe egingo dut bihar arte. Hori ez da etenaldi mugagabea, hori da zuzeneko amaitu duzula bihar arte, eta punto. A ber, ez, baina eski zakidan ez noiz egingo dudan urrengo zuzenekoa, pues... Arkakuso. Bueno, utzi jolen ondo ari dela eta bideoak igotzen beste plataforma batera, eta dena ezin du. Gurekin egon, hemen tontakeria kontatu... Ez tontakeriak ez gauza interesgarriak, Tontakeriak esateko guneiko gara. Gaur, tonteria xamar ari gara kontatzen, ez? Baina txiste gutxi, Eta... Ez dakit, Txiste bat kontatu du eta zentsura egin duzu. Eta begira, badakizu zer ez dudan zentsuratuko ikusi dudala, markatu gidoian esaldi bat, Operación Triunfotaz hitz egin nahi duzu Goiuri. Eta ez dakit nork jarri duen, baino bai, nik ez. Beraz, Iruñe, ez dakit, zuk aipatu zu zerbait Operación Triunfo hori buruz?
Ez, baina nahi duzuna hitz egin dezakegu. Gainera aurreko astean, superpozik nindoan Tolosara zurekin eskriuren eta hitz egitera, ze badakit Izaro zure laguna dela, baina gero, ez zunden, eta nik norekin komentatu behar nuen, ze ez Julenek ezinik ez dute jarraitzen, bueno, nola da akusazuzuk, nik atzo ikusi nuen oso gutxi ikusi nuen, baina supernekatutan engolako, baina pentsatu dut kontuan izan da Prime Videon egiten dutela eta bakarrik ikusi dezaketela Prime Video dutenak, pues Twitchek baduela aukera Prime Video konektatuz Amazon Prime dutenek ikusteko, agian egiten dut zuzenekoa gala ikusten duan bitartean. Begira, nik hemen entzuleentzako gomendio bat, nik ere jarraitzen dut Operación Triunfo, naiz eta bakidan askorentzat guilty pleasure dela edo jendari lotxa ematen diola onartzea Operación Triunfo ikusten duela, eta nola, amaitzen joan behar dugun Iruñe, zurekin gauza bakarra komentatuko dut, eta dela, gustatzen zaidala asko, traola ote komentatzen, sortzen dela Twitterren, edo isa sarean, eta horrela Euskal Hiztunek, Operación Triunfo ikusten duten Euskal Hiztunek, komentatu dezaketela, eta bueno, jarri beharrean traola ote gala 9 edo ote 28 de enero, bazuk hartzen duzu traola ote komentatzen, eta horrela euskaraz agertzen dira txioak, hori asko gustatzen zait Iruña. Bai, dago super guai, ze gutxi gara komentatzen gaudenak, baina gertatzen da, askotan gertatzen dena, daudela boiera asko. Hau da, ikusle eta jarraitzaile asko. Esaten ez dutenak. Iruñe, jarraituko dugu urrengo astean zurekin hizketan, orduan jakingo dugu ea Udaberria badatorren neguak jarraitzen duen, edo Imanol norden, eta jarraituko dugu horrelako tentelkeriak. Ikusi pelikula, bitartean. Hori da, pelikula ikusi dugu, ya está. Etxeko lanak badauzkagu. Bill Murray buklean. Guk aurrera jarraitu behar dugu. Agur, alkakuso! Aio! Musika da protagonista, baina entzuten dugunaren atzean zer dagoen ere jakina izaten dugu musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10:00 solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Basoa hartu duzuak, lehenik hil dira hartzak. Haize berriek aritzan, jotzen dukete zartzak. Eldur dira azkonarrak, muskerrak ta horkatzak. Izkiok eta piztiok, irira daramatzak. Uso karraskariak. Azkeneko zagurtu genuenean, alaxa agurtu genuen, pentsatuz edo desiratuz, etzedin hainbeste denbora igaro, aurrekotik hartara igaro zen bezala, eta gehiegi itxaron gabe berriro bigarren kafean gurekin dugu Akaitz Sarasola Mugertza. Egunon, eta ongitorri berriro, Akaitz? Egunon. Bueno, mentxari garantzuten, desgaraianen izkiak eta piztiak, baina gaurko piztiak berezi xamarrak dira, gaur nekrofagoak edo... Sarraski jaleetaz. Animalia sarraski jaleak dira? Bai. Os? Badakizu ze audio garri behar dezun. Animali sarraski gilagoa dira. Sarraskia. Ze aproposa? Oso aproposa. Normalean musikarien hitzak aztertzeko baliatzen dugu kortinilla hau, ze goiurik sarraskia egiten die, letrak aztertzerakoan, baina gaur animalia sarraski gileta zaritu behar balin badugu, tira. Lehenengo gauza kaso izango da azaltzea zer diren animalia hauek. Hoi da. Animalia sarraski gileako sarraski jaleak dia
bueno, latinezko hitzak nekrofago esaten duen da, hildako animaliak jaten dituzten beste animali batzuk. Ohikoena da, hegaztiak izatea, burua etorreko zaizkigu, pues, saia, Tolosaldean putrea bezala ezautzeana, edo ugatza, quebranta huesos izena, Euskal Herrian oso gaizki daun animali bada, oso gutxitua dao, eta guain nahi die Berreskuratu nahian, Pirineotan hobeto poblazioa handigok daude behintzat, oso animali politia da, ikusteko aukera balimoko ze behintzat. Kuriosa da, akaso jendeak hitza lotzen du martxa ziklista o zikloturista oso ezagun batekin, animalia hola batekin, baina ez dakit zenbat jendek visualizatzen duen hegazti bat, kebranta huesos aipatzen dugunean. Ez, uste dut hori ere azpimarratu behar dela, oso aditu ezkarren artean, nahiko animalia iaia mitologikoa da, ugatza, eta tira, gurean bada, hegazti ondixian marra, baina ez da ikaragarri ondia ere, ez da? Gaina pentsatu behar dugu, sarraski jaleak nahiko handiak diela berez, azkenen, saiak ez, baina ugatzaren kasuan adibidez, ezurrak osoik jaten dituzte. Eta behaien urdailean dauzkean azido gastroikon bidez, ezurrak iten dituzte desegin erabat, ezurretik ateatzen dituzte behaien behar dituzten elikagaia. Olako makina potente bat ukitzeko animaliak handia izan barrauke. Hemen ari gara ikusten, 94 eta 120 zentimetro artekoa izan daitekeela ugatza. Normalean 110 zentimetron borobiltzen da, baina tira, pixeta handiagoak ere badira. Hori luzean, zabalean, egalak zabalik 2,4, 2,8 metrotaz ari gara. Hori ni bezalako tipo altu xamar bat, baino, besoak zabalik baino gehiago da. Nik metro 80 neurtzen dut, besoak zabalik hortxe nonbait ibiliko naiz pentsatzen dut, metro bat, metro 70 edo, gehitu honi beste oso zabala den hegazti bat. Beldur puntu bat ematen du begiradak, Ari gara hemen streaming bidez jarraitzen duten entzuleek ikusiko dute, beldur puntu bat ematen dit niri bere begiradak. Bueno, pentsatu behar dugu lako animalik guri teorian ez digutela ezerritzen, orduan lasaioteko arrazoiak dauzko. Zuk badakizu izaten dela akaitz bizitzan izaten dira garaiak amets batzuk, edo amets gaizto batzuk errepikatu egiten zaizkizun. Nere aurtzaro, nerabe, zaro, ez dakit hor nonbait, transizio horretan, amets gaizto oso errepikakorra zen, arrano batek jarraitu egiten zidala. Eta nik nonbait irakurria edo entzuna nuen, arranoak oso bista ona zuela, eta orduan sentsazio nuen, inon izkutatuta ere artikusi egiten ninduela, ez da egizu ez izarri gau pasatzen dituen, arrano eta atik iesi, eta zuek orain zera, ugatza ekarri niri, eta antxe beldur gehiago. Tira, ugatza, harien ezin beni guztien, arranoa bera baino handiagoa, egaztien azten handienetakoa, beraz. Ez dakitu gantxe momentu enten saia edo ugatza dana handiagoa, baina bai. Bai, bueno, nik hemen begiratzen dudanaren arabera, saia baina handiagoa, bai. Bitxo majoa. Gero hoi baina handiagoa, baina hemen Iberiar penintsulan ez daukau kondorra izango litzeke. Oso animali mitikoa. Kondorraren egalia. Abesti horrekin, bai. Hemen ikusten dut, abestik, karrera ziklistak eta denak zautzen zuela, animalin izena baita, baina animalia jartzegia jartzea kostatzen zuela. Baina, tira, ari gara ikasten, Baina ez dago gaizki, bakoitzari ezagutzak, etortzen zaizkio, batzui National Geographic ikusten, beste batzui nikotinaren diskoa entzuten, eta beste batzuk pelikulak eta ikusten. Bibliografia anitza. Guk iturri guztietatik edaten dugu. Mena, nizi guztien, kondorra bataz beste haundixeagoa da. 110 eta 130 zentimetro artekoa. Beraz, pixka bat handiagoa bai. Ez dute zabalera topatzen. Baina bai, handiena... Handiagoa izan behar. Bai, handiena bai. Batzuk 3,5 metroko zabalerare izten da kondorra. Eta lehen aipatu dugu 2,4, 2,7 da bilela ugatza, hortxe dugu, garbi dago. Kondorraren egaldia bestia entzuteko momentu ere iristen lizegula.
Baserriko baratze landatzen biharko usta, lautadaren amaieran amaitzen azken txusta, ere zerki batera... Tira, baina guk kondorarekin, ugatzarekin, putrekin eta beste batzuekin hemen gabiltza pixka bat korapilatzen akaitz, baina ez dakite noruntze joan nahi zenuen eta zikerketara iritsi nahi zinen. Ez, azkenen, kontatzen nahi nintzen bezala, animali sarraski gile jale hauek daude piramide trofikoaren azkeneko puntan. Ez dakik guatzen zaten piramide trofikoa zertzan, eskolan nik uste txapa hundia sartzen zutela honekin, eta egin guatzeztan antzako, azpi-azpin egongo litzake belarra edo belazak, gero egongo lieke belar jalean gainen belar jaleak jaten dituzten aragi jaleak, txoa, hartza eta oidenak, eta hauen gainen egongo lieke sarraski jaleak. Sarraski jaleak azkenen iten dute bai belar jaleak eta bai aragi jaleak jan, beti, eta azpimarratzen dut, beti hilda daudenen. Hildako animali baten ondarrak deusestatzea da behaien helburua. Izango litzeke, ezurrak eta aragi ustelak arazok sortzen dituzte, zaborrak arazoa sortzen duen bezala, eta horiek desagertzeko naturak sortu duen, ikuspuntu oso antropozentrista batetik ikusita, naturak sortu du sarraski jalea desagertarazteko usteltzen aidan gorpu bat. Azkenen usteltzen daun gorpu horre sortu ditzakelako osasun arazoak, bai animalintzat bai gizakinentzat, eta askotan... Uren kutsadurak, filtrazioak, lurrak kaltetu, ez? Bai, azkenen hildan animali ez dakigu beti zeatik hildan. Hildateke animali osasuntxua, baina hildateke arazo badauken animali bat, saiak eta jatez balin badute, inguruan ibili dien animali horiek hartu dezakete hildan animali horren gaixotasuna. Eta hori askotan, adibidez, aipatzen den kasua da, nik uste askotan entzundala behintzat, nik askotan entzundan euken, piramiden azkeneko puntan eoteagatiken oso, ez dakit lo esaten prokliebe euskeraz da, oso errex jasaten dituzte beste kate trofiko guztitan dauden... Gaixotasunak? Bai. Jasan ondo igaro esan duzu? Ez, gaizki, hau da, adibidez, kasu hontan da, nekazaritza eta bentzaitzan erabiltzen die produktu botika ezberdinak animaliei arazoak sendatzeko, edo gaixotasunak sendatzeko, eta animali hauek gaitz batzutan sendatzeko erabiltzen dien botika horiek akumulatzen zaizkie, beti bezala, giltzurrunetan eta gibelen. Eta sai batek animalia asko janditunen, behai akumulatzen zaizkio botika hauek azkenen animali bakar bati ez diena kaltein, baina animalia asko kantitatea juntatuta arrisko itxo izan daitekena. Orduan, saiak eta askotan desagertu hau die leku askotatiken olako botikan eraginez. Hemen, printzipioz, arrisku bezala planteatzen da botika hauen kontsumoa saientzako, baina hemen teorian ez da egon olako hoi, baina bai Indian adibidez, 1980 hamarkadan, botika konkretu bat albaitaritzan erabiltzeagatiken, eta gaina kuriosoa da, Europan botika hoi guandiken onartuta daola, botika hoi erabiltzeagatiken abeltzaintzan, hiltzian India mailako saien 85%. Orduan, horrek eragintzun, putrefakzion zeuden gorputz asko animalienak ez inon jatea. Horren ikustean ez, txakur basatien poblazioak asko handitu zian, eta txakur poblazio hauek zeuzkean amorrua, rabia erderaz ditzaiona, eta gizakiari oso azkar pasazitzaion, eta hildako pil bat egon zien honekin lotuta. Orduan, berriz ere, kate trofikoan azkeneko puntan daun animali horiek ondo zaindu eta baloratzean garrantzia da dena, azkenen puntan dago, baina punta horrek gainentzeko guztia irakiten dio alde batea edo bestea. Zadibide ona, katea irudikatzeko, baina nik geratu naiz datu batekin harrituta. Nola den posible, Europan oraindik baimenduta egotea pestizida edo medikamentu hori? Izena ez da izbatzen, baina da botika bat animali emate zaiena. Bueno, pentsa, industria farmazeutikoak gizakiongan duen indar politiko eta ekonomikoarekin, pentsatu industria veterinarioak edo albaitaritza industriak ere izango duela, eta hor betiko gatazkak ez, nekazaritza giroan da bilen jendearen beharrak,
Bai, ez dakit, egongo da horrelako korapiorik. Zientzialari batzuk karta bat idatzi zuten, goen dela urte batzuk atzo irakurri nuen justu hau prestatzen itzela, Elbuiar zientzialkartean, zientzialari batzuk idatzi zutela jartzezun Europa mailako zientzialari ezberdinek, ez batzen revistan izena eskatuz, Indian pasatzen eta gero, mesedez Euskal Herrian, Europan erabilera desagertarazteko edo debekatzeko botika honena, baina ikusten danez gaur egon oraindik nire azkeneko datuen arabera. ez dago debekatuta. Ta saien ariari lotuta, pixka kontatu nahiko nuke Nafarro mailan dago, gaur egun uste Nafarroan ez dula ikertzen ja, uste Granadako Unibertsitatearekin edo Kordobakoekin aidala lanen, baina Eneko Arrondo izeneko zoologo batek ikertu du gain dela gutxi saien kultura deitzen die. Dala, Iberiar Penintsula mailan saia ezberdinak hartu dituzte ikertzeko, eta ikertu dituzten gauza askon arten, da, beak askotan esaten du, nik lan asko irakurri dizkiot, askotan esaten du, oso ikertuta daola sai batek, eta harrapari ez dien sarraski jale guzti horiek ze jaten duten. Hoi azkenen oso erresa da, gorotzak jasotzen dituzte, eta gorotzoietan dagoen animalien genetika bidez, aztertzen dituzte ze jandun animali horrek. Hoi oso nahiko erresa da, kako txaten esateko. Baina, pertsona honek induna da, Enekok, aztertu du jateko ohiturak norbanako ezberdinen artean bere izten dien. Eta hemen berriz genero arrakala. Ikusten danez, saiarrek nahiago izaten dituzte gizakiaren gantik gertugo dauden animaliak, hau da, industria, nekaz abeltzaintza, industria ez dugu esan, abeltzaintza intentsiboko eta zabortegietako janaria, eta emeek berriz nahiago izaten dute abeltzaintza estentsiboko elikagaiak. Zer itxia? Oso itxia da, bai. Ziurrenik, leno aurreko saioan itzen genuen azari lotxagabe hoiei buruz. Bai. Esan zenuen ez, azeri harrak gehiago hurbiltzen zirela, eta... Ziurrenik harrak da lotxa gutxigo daukela, eta azkenten askotan, naizta saiak bai harrak eta bai emeek zaintzen duten umea beti uste izan da, emeen gainen gehiago itzen dela karga hoi. Orduan, emeak beti umeba balin baukeatzen kontu goibili behar du, ezin du umea jani gabe utzi. Orduan, arriskuak hartzeko momentuan dez ziurrenik horrek eragina duke. Desberdintasunak espezie guztietan, ezin da. Aizuak itzelen aipatu duzu, azpimarra egin duzu, beti hilik dagoen animalia jaten dutela harrapakari hauek. Eta hemen galdetu nahi zen, nik entzun izan dutez, putrek edo saiek eraso te dezaketen ahul dagoen eta gaixo edo zahartuta dagoen animalia biziren bat, edo arkumeren bat, edo ala da, mitotik dago gehiago hemen. Hemen juntatzen da pixka, eta tema hori lotu nahi nun, Enekok beak askotan hitz egiten duelako bere ikerketatan hoi, da, berez sarraski jaleak dira. Hau da, hildako animalia bakarri jaten dute. Gertatu daitekena da, adibidez, behi eroen krisia pasazanen, ni orduntxe jaio nintzen, uste? Zazu hori esan, ni ondo goratzen naiz eta. Noiz izan zen, ba. 2000 urte inguruan, ez da? Bai, huelta horretan, ez? Nik amoaztu urte, nozken orduan txez. Bai. 2000 garren urtean, bete, bai. Ba, adibidez, gobernuek hartu zuten erabakietako bat izan zen hildako animaliak ezin ziela naturan utzi saiek eta gainontzeko sarraski jaleak jantzezaten. Orduan bai, ikerlari batzuk ikusi zutela saiak joera handiagoa zutela animali biziak erasotzeko. Ikusi izan, eta ez dago ikerketa sendori, zate azkenen izan daiteke talde jakin batzun joera momentuko bat, gosean gatiken, baina ez espezie bezala indezaketen joera aldaketa bat. Hau da, animali hildako jarraitzen jatez zuten eta jarraitu dute. Gaur egun, animalik berrezen mendin askatzea daudenen hilda,
ustea daudenen hilda, animali saiek ez dute erasorik egiten. Gertatu daiteke erasoren bat gertatzea, baina beti ere ikusi behar da erasoiek nolako dian. Eta erasoiek normalen izaten die behi batek edo ardi batek, animali batek, belarjale batek, umea indakon, odol asko da honen, eta saiak odola ikusten dunen, erasotu egiten du. Hoi gertatu daiteke, baina ez da printzipiozkoa. Eneko Arrondok oso adibide politia jartzen duna da, eta pixka gogorra da imaginatzea, baina esaten duna da, animali bat erditu ondoren, erditze oso gogorra euki, odol asko galdu, eta bai, animalioi bizirik dao, bihotza taupa daka daukelako. Baina saiaren begietan, animalioi lehenago edo berandugo ziurrenik nola hilko dan odol asko galdu dulako, saiak ez du ikusten bihotza taupa daka daola, da odol gehiagi galdu dula. Ona, zinteresgarria esan nahi dut. Ona ez Ikuspegi oso gogorra da, oso gordina da, baina ikusi behar daude baita, animali batek odol asko galdu dunen, bere bizitzeko aukerak oso gutxi daudela. Egia da, gero gizakiari eragiten dizkion kalte ordainak eta horiek, garrantzitsua da, eta ziurrenik hartzain bat edo abeltzain bat entzuten nahi baldin bazain nahi, ziurrenik ja kanalez aldatuta da. Edo mekauen dioska, gazte honek esaten ditunan gatiken. Baina berez, teorian, saiak ez dituzte jaten, eta ez da ikerketa zientifikori gaur egun guandiken esaten da, saiek sarraski jale izatetik harrapari izatea pasadia. Hoi ez da pasa, eta Beraz, tarteka gertatu izan da, bezala. Eta nik entzun ditu kasuk, eta kasu errealak, ardi batek... Izango nuke, nekazaritzan, abeltzaintzan, baserri giroan dabilen edo nork inoiz horrelako egoerarik bizizan ez badu, gertu ikusi duela. Ze de Montre pasatzen da hemen sai gehiagira bil egan, eta ikusi, eta animali ere haulen bat, edo jaio berrin bat, kumeren bat hor larretan izatea, eta hor zaindu behar izatea. Hoi gertatu daiteke. Baina ez da... saiak eizatu egiten dutela. Hori da. Askotan, errealitatetik aratago di joan mito bat bihurtzen da, animali konkretu bat kriminalizatzeko esan. Eta gero badaude beste gazti batzuk, lehen aipatu ditugu arranoak eta bestelakoak, harrapakari izan daitezkenak, eiza egiten dutenak. Eiza egiten dutenak. Eta hor ere, nahaztu daitezke gauza. Gorputza sendo eta azkarru odola. Eta eneko beak aztertu duen gauzetako bat, da hemen eta harren arteko jateko ohitura ezberdin hauen eta zaratago, oso gauz bitxi bat, askotan ez dana kontuan hartzen zer, azketan bai harrapari inkasun, otxoa atan da, ikusi da talde jokaera bat daola. Saiak koloniatan bizi die, edo ugaltzeko garaien behintzat koloniatan ibiltzen die, baino ez dute taldekotasun bat. Ez da ulertzen talde bat diela, eta ez dutela batea ez dute jokatzen. Ondon da biltze, elkar ulertzen die, diferentziatzen die beste kolonia batzutatiken, baina bakoitzak berea dauke. Eneko ikertu dunan arabera, eta gauz oso interesgarria da, eta netzako oso irakurri nuen hau nahi txokatu intziten, kulturalki ikasten dutela, kultura deitzea balin bada horri, zer jan. Hau da, kolonia batetik bestera jateko ohiturak aldatu egiten dira. Goaindik ez dakitena da, ikasten duten jateko erauek koloniatan bertan, ze saiak askotan jaiotzen dian kolonian gelditzen dira, baina beste batzuk kolonia hortatik aldein da beste batea juten dira. Hoi oso ohikoa omen da, ez da gehiengoak egiten duna, baina ohikoa da beste kolonia batzuta jatea. Eta jaiotzen danetik beste aldea pasatzen danen, bere elikadura ohiturak aldatu egiten dira. Orduan, ez dakite gaur egun goendiken, dan, gurasoek erakusten duten gauz bat, edo gero bizitzeko eran ikasten dutena. Baina nahi asko txokatu ziten, ez di animali taldekoiak esaten dana, eta azkenen kultura badaukea, o jateko, gastronomia badaukea, nola baita esateko, ez da, jateko ohiturak die taldearen araberakoak. Eta ikusi dutenez, eta jateko ohiturakin lotuta, urtean, 3 urtetako ikerketa bat izan da, eta aztertu dituzten sai guztik Espainia hegoaldetik pasatzen die. Ez dakite oso ondo zergatik, baina migrazio bat ez da, saiak ez du migratzen, baina urteko momentu ezberdinetan sai askok iten dute migrazio moduko bat, o Benidorrea jutegean bezala batzuk, jun
Oporraldi moduko bat, Espainia hegoaldera. Eta Espainia hegoalden dauden dehesa hoitan, ikusten danez, kolonia ezberdinetako elikadura ezberdintasunoi batea egonagatik ere mantenduten dute. Hau da, Extremadurako dehesatan juntatzen dien hegazti hoiek, batzuk egiten duzte 1800 kilometrota dena, eta azkenen, denak batea ibiltzen die hor dauden denboraldin, baina diferente jaten jarraitzen dute. Bitxia. Bai. Hau da, Euskaldunak Benidorrea jun eta a la calle del coño juten dian bezalaxe, ez? Jutezea, bueno, la calle del coño da, Benidorren da hon kale bat bere izen ofiziala dukiko duena, baino jendeak ezagutzen du la calle del coño bezala, area juten balin bazarat denbora guztien entzuten dezuleko. Koño Aitor, zure hemen, koño Mikel, ikire etxeal daukek hemen, koño, eta beste koño, deitze zaio la calle del coño. Enun behin entzun. Eta badaude Euskal Taberna batzuk kale horretan. Akaso kale horretan Euskaldun batzuk euren jateko ohiturak ere aldatzen dituzte? Ziurrenik. Igual, gastronomia talde aldatzen dute, saio bezalaxe. Hori, Xamarron. Akaitzara sola ez dakite azpimarrarik, azken hausnarketarik egiteko badaukagun? Ez, ia dena kontatuta. Bueno, mila esker benetan, eta, bueno, horrekoan esan genuen bezala, Laister berandu baino lehenago, gurean berriro bueltan zaren, zegi esan gai aski interesgarriak ekartzen dizkiguzu, eta hortzu guztien gaituzue, pentsatzen gero, hau eta beste, eta, bueno, asko ikasten dugu, beraz, etorri pronto, eta jarraituko dugu zurekin ikasten. Eskerrik asko. Zaindu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Sentitu ditu txalupa zaharrian, orain hemen gaude mozkorturik abesten. Gu ez gaude mozkorturik abesten, baino kanto honek badauka horrela juerga giroan bukaerako zantzua ematen... Tragua horna gora altxa, eta... Hori da, eta nola, agur esan behar dugun, sentitu gara pixkat bagaudela, festa baten amaieran, tabernako argiak piztu dituztela, eta etxera joan behar dugula. Bai. Bukatu da gaurko saioa. Guri argiak piztuta izan ditugu, baina bai, amaitu da, gaurkoa. Baina gehiago izango dugu bihar, gehiago izango dugu ostegunean, ostiralean, datorren astean, bueno. Hementxe izango baituzue, egunero bezala, astelenetik ostiralera behintzat, gaur egun berezia daukagu, aipatu dugulako, gaurko egunez, duela 25 urte, Garak lehen alea argitaratu zuela, lehen ale ofiziala, esan baitugu, aurretik 0 ale bat ere egontzela, baina gaurko eguna da 25. urteurren ofiziala, eta arratsaldean agian naizeko estudiotatik pasako gara, eta bihar kontatuko dizuegu zer gertatu den eta zeinek eskiniko duen kontzertutxo bat, eta kontzertutxo hori eskiniko duenak nola gorko orbizu izena duen, eta zenbat sekretu jakingo ditugun gaur arratsaldean. Beraz, bihar 10:05 etorri gurekin kafe hartzera, eta enteratuko zarete horixe, sekretutxoetaz. Daukagu partitzia, portuetako lanien jura, marrazo gozetien ozkada, lapurtutako bihotzati txikiak, dauzkat itxaslabari juret ozeano azpian. Ez naiz txintxo berkatu gabea, etxean nahi duten printzipia, infernuko ateak zabaldu arte, itxasoari zordiot bere gorpuzta izatia.
Ez aldakit zuarnasa falta zaidala Errekan gora noan bakotzian Arañen antzea itota Itxasotik apartatzian Keep calm and bigarren kafea.